Ongi etorri guztioi, biok tarte honetara, Durangaldeko telebistara, dote bera. Gaur beste gonbidatu bat daukagu, izatez ja bai hil honetan eta hurrengo hilean jai asko izango dugu eskualdien, leku askotan, baina gaur eguna izanik, gaur osteguna izanik, gaur hilak lau izanik, gaur hasten dira Zaldibarko jaiak. Eta horregaitik pentsatu genduen, Zaldibarko alkateari deitu behar dutzegu, onatortzeko eta elkarrizketa bide batez baita ere, berarekin elkarrizketa bat egiteko, ez? Eta gaur hemen daukat Eneritz Azpitarte, Zaldibarko alkatea, Eneritz moduz ondo, eskerrik asko gonbidapenagatik. Ondo, bai? Bai. Urduri pizkatzo bat jaiak esten direlako edo zer? Bai, urduritasuna azkenean aktibitate asko dauz, eta hori dana gestionatu behar dugu eta horretan gabiz, baina gogotsu be jaiak azteko. Gogotsu zauz? Bai. Bueno, ez diez zure lehenengo jaizek alkate moduan esan nahi dut, dara basuzia urte batzuk, baina beti imaginatzen dute urterokoak berriak moduak izango balitz moduan dirzela, ez? Bai, aurreko urtekoa gainera alkatetza hartu eta hiru asteetara izan ziren, orduan hor derrepente izan zen, oingoan egia da, urte betekin, prestaketa guk egon gazel, prestaketa guk egin dugula, orduan esperientzia gehiagokin, baina urduritasuna beti dago. Hori zen behar notzun, urduritasuna eta gogoz, ez? Biak, ez? Ernaste bat, ez? Bai, gainera berritarrei jaiak, dan hori gustatzen dagoz, eta egun politak izaten dira, kalean, lagunekin, jendartan, barremantzeko eta egoteko, eta jenteari asko gustatzen dagoz jaiak. Normalean zu Eneritze ze dara juten zara programazio hartuta, ze lekuetara juten zara normalean edo ze bostetan jatzu gehiago? Oin alkatena zela, saiatzena ekitaldi guztietan agertzea. Bai, eta urten be saiatuko naz ekintza guztietara. Niri ez hain gaztia ez naz, baina ez kontzertuetara, elektrotxarangak be, arratsaldeko poteoak be oso animatuak izeten diaz, baina herri kirolak, bertsuak bai gustatzeataz, horrek aktibitatea beti saiatzen az juten, baina behartu dut konpromisoa ekintza guztietan tartetxo bat jotie ikustera. Gaztie bai za, Eneritz. Hor ez da bai, baina bai. Lehengunean pentsetan egon nintzen, zubirritan alkate moduan zaude, pasadan urtetik ona, baina lehen bai alkate moduan, eta zenbat urterekin izen zinen alkate? Nik alkate bai zen nintzen 2018an, 6 urte gutxian, 32-33 urtekin. Oso gazte? Bai. Bai, alkate postu baterako egia esan gazte. Gaur bai pintzedi. Baina gauzak aldatzen doi ez? Urteak beteala, imaginatzen doi, beste leku batzuetara, beste ekitaldi batzuetara jateko eukiko dozula, edo ez? Bai, ni saiatzen edo egunez, gehiago, gabaz baino, ez? Gaba be gustatzeatan eri, orduan bietan, bai egunez da bai gabaz egon gonaz. Gaur egun importantea gainera, ez? Gaur emititzen egongo dan bitartean programa hau, bete da lehenengo ekitaldi ze, gaur arratzaldi potente deko zue, ez? Arratzaldi deko zue ez gauza asko. Zeiterdietan, betiko moduen donien atzaukingo dugu, hori Zaldibarko ohitura bada, eta donien atza da gero, horten, apur bat, Jose Luis Mendilibar Zaldibartarrari omenaldi, edo esker on omenaldi bat egingo dotzago, ez? Azkenean ikusita, azkenengo temporadetan lortu da bezen garaipenak, eta gure herriko izena Zaldibar Europatik zabaltzen dabilenez, apur bat, bere lanari esker ona emongo dotzago, bai udalak, eta bai futbol zaldua taldeak be bai. Esan dozte zulen, herritar asko gogoarekin egondala, ez? Emendaldi bat egiteko, Mendilibarri eta guzti hori, ez? Bai, azkenengo titulek irabazten horien, danek esatetan zozen beharko jako, zozaren beharko jako, da, egia zan, momentu honetan azkenengo titule irabazi da benean, ideia politik ikusi dugu, zalduako ekin egin dugu berba, da hori prestutasuna aukin dabe, beraz, Hor, kirol munduan asko deko zue, Zalduare bai futbol taldeagaz, bai saskibaloi taldeagaz baita ere, horrein jarra hartu duzu, Bai, horrein jarra hartzen, kirola badabelin jarra hartzen, Zaldibarren be, bai. Bai, benetan. Nor botako dago pregoien, nogaz hasiko da? Bai, da gero zazpiretan ez dutela ipatu, txupinazue izango da, horten txupinazue gaztetxeko botako dabe, gaztetxiek ati ezabaldu bazela 20 urte bete bazen martxuen, eta beraz, horten jai batzordiek erabaki gaztetxekuek botatzie txupinazue. 20 urte ja? Bai, 20 urte. Bueno,
Gaztiek botako da bezbeintzat, Bai, ez? gaztiek botako da. Gaztiek izendakuek edo gaztiek diesenak edo badakizu edo... Ganetik uste iguele rekorridoan egon den jentea be parte Bai. hartuko da bela, bai. Bueno, eta hemendik aurrera ja borbilduko da ja Zaldibar jaietan, zenbat egunez? Domekara arte lau egunetan jaiak izango diez. Egitaldiri, bueno, potente izango da gaurko, ez? Omenaldize, Bai. bai Pregoie, Donien Atza, baina urrenguek, Bueno, badauz ekitaldi desberdine potente, bakotzak esfera kirol pelota dekogu, gero rock kontzertuek, bihar herri kirolak be bai dauz plazan, apur bat ekitaldi desberdinek, egun desberdinetan dekogu, Zaldibarko elkarte desberdinek antolatute. bueno, ia laguntzen da ben eguraldizek, ez? Bai, hor gabiz, predizioek egitzezan oso nazkorra dauz, aldaketa asko dauz, baina, usten dugu, hori apurtxo bat engozku, baina espero dugune da ekintza guztia deko guzen moduen programatuta aitea. Bueno, kalean izango diez, imaginatzen dut asko, ez? Bai, kale giroa sustatzen, baina, begia bada, eguraldia txarra bada, plan beren bat, erabakiko dugu ekintzak. Beti uki behar da plan bezta. Bihar bero ingo dau, eta, ez dakit azte buruan euri asko botako da ben, igual Sirimiri, edo Kolambrue, edo lako zozer, baina, ikusi beharko da. Bueno, dana ondo joan dadila, ez da? Hori da. Jaiak disfrutatzeko diez, eta horretarako izaten da, normalean, ez? Haseko, ia ondo doazten. Hori jaiak gaur hasten dira, omenaldia eta guzti hori. Baina, bide batez, lehen komentatzen izan gara, zu 2018an sartu zinela, lehenengo salkate moduan, esan nahi dut, eta gero 2022 urtean, bueltan ostera ere, Euskal Herria Bildu irabazi ondoren. Bueno, eta zen moduz, urte hau? Ondo. Zer moduz hartu zendun udala eta zer moduz dago edo? Nik egia esan, alkate izan da, gero 4 urte oposizioan egon da zinegotzi moduan, udaletzea ezagutzen naben eta udaletzeko gaia kontrolatzen nabezen, beti da aldaketa bat, alkatetzan sartzen zarenan aldaketa bada, zure bizitzan aldaketa bada, baina ni positiboki baloratzen dut, gogorra be izan da, baina nik uste ja urtebeteko balantzea positibo egiten dugule. Positiboen. Bai. Zenbat gauza, zelan hartu zendun eta ze gauza martxan jarri duzu ez? Bai, aurkitu, deskontrola apur bat aurkitu ginen, baina azkenen aldaketa daudenean, beti eta bakotzak lan egiteko era desberdina dekoguz. Hori ni bai aipatzet, eta bai igo gailu batzutan eta obra batzutan kostabakun arrankatzea, baina nik uste dut arrankau gehiule. Eta ni positiboki baloratzen dut, azkenean geldi egon diren proiektuek estrategiko edizena guretzako Zaldibarrerako, kulturretzea. Da, Zaldibarre 2004 urtean, oraindik ez teko kulturretzerik. Zaldibartarro kulturaz gozatzeko ez teko espazio egoki bat. Eta horrek, Zaldibartarrontzat, ni bai ikusten dut, zailtasun edeko guzela kultura sortzerako orduen, porque antzerkiren bat edo, egiten dugu espazio desegokitan. Eta horretarako nik uste behar dela, edo eskolako jolastokia. 2019 datorren proiektu bai da, handik eta handitu eta eraberritzea, gure gaur egungo eskolako jolastokia da, zemento hutsezko futbol zelai bat. Eta gaur egungo gizarteak eta hezkuntzak berak eskatzen duzkuz beste jolastoki tipo batzuk. Baina proiektu batzuk esate baterako kulturaretzearena potentea da, ezta? Imaginatzen dut hori pizkanaka egin barko dauela udalak edo ez dakiz zelan aurrera pausoak emango diezan. Bai, proiektua gu 2019 zen proiektu idatzi zen, baina geldi geratu da, gu udal gobernura sartu ginen nien, lehenko gauzetariko bat izan, proiektu hori hartu eta aztertu. Egia esan, ikusi ginen nien, esan dozkuen proiektu horren eguneraketa bat behar da, lehen koste ekonomikoak, ikusita gaur egon gauden inflazioan, 4 urtetan arautegi batzuk aldatu direla torrek eguneratzea, eta orduan horretan ipini ginen. Egiz esan ja proiektu hori mai gainean dekogu, proiektua eguneratute dau, gaurkotute, eta bai bada, 3 milioiko inbertsio bada. 3 milioiko inbertsioa. Bai, 3 milioiko inbertsio bada, adibide moduan ipintzen du, Zaldibarko udalak 3 milioiko aurrekontu bat, 3 milioi da purtso bat gehiago aurrekontu edeko urte osorako. Eta, zelan egin aldau? Gure planteamentua da, einengo dugu, ez gara geratuko diru laguntza batzun zain, beti bestela gau zain, eta goiez 20 piku urte, zain, eta ez da egiten orduan gure asmoa da, hartu, kredito bat eskatu, eta gero finantzazio esternoa lortu diru laguntzak, hor dauze Europako funtzen diru laguntzak, oso garrantzitsu edizenak, bolako diru laguntza bat aurkitzen saiatzea. Baina bai hartzen dugu konpromisoa egin egingo dugula. Bestela zain geratzen bagara, zain goaz 24 urte.
Eta nik uste dut oso bai aipatu behar dugun gauza badala, gaur egun kulturretxea jungo dan eraikinetan, udal eraikina dira, arriskuan dauzen eraikina dira, urtetan mantenimendu barik egon diezen eraikinak, gaur oindala 3 hile eraikin bateri teiatuak endu behar izan dotzago, jausteko arriskuan egoelako. Orduan horrek, ez badoguz eraikin zarrorrak, ez badotzugu mantenimenturik emoten, jausten joan behar dira. Eta argi guroten aitzibe bai da gure ondarea dala. Herriaren ondarea dala eta herriaren ondarea guk udal moduen babestu behar dugule. Orduan hori bebai ikusten dugune da garrantzitsua proiektuari ezin dugule itxaron. Hemonin behar duguz, eraikine jausten deko guzelako, da eraikin horrek eraberritu behar duguzelako. Nosko neko zenduen zabalduari izatea kulturetzi, Zabaldo... Nosko neko zenduen, Bueno, bastante argi deko ja legegintzaldi honetan ez dela. Aurten ez, oza, dinot, legegintzaldi honetan imposible. Bai, legegintzaldietan obretan egongo garela eta obrak, baina legegintzaldi honetarako ez olako obra batek 3 urteko obra bat izango da, luzie, baina, bueno, bentsat, ja legegintzaldietan finkatute izte Zaldibarko kulturretxe bat edukiko da bela da gure helburu. Finantzazioa, bai. Finantzazioa, bai, eta obrak azita egotea, bai. Itxita ongo da, ez? Nosko atara nahi duzue kreditu hori? Itzego plantatzen dugune da, 2024 urtien zier, bueno, iraiera begire onarpena emotie proiektuari, eta gero ja proiektuaren onarpena da gero, finantzazioa hasi ditopeta. Bizkaiko Foru Aldundiarekin, banketxeekin, tokatzakunakin... Eta lanak, 2025 urtien hasia izango ziren? Nik uste, bai. 2 urteko... 2 urte... 2 urte bueltan, ez? Bai. Ze espazio da, zenbat metro karratu dekoz, badakizu? Guztire eraikin, 3 eraikin barneratzen dugu, 700 metro karratu dekoz. Solairu baten edo birriten edo? Eraikin batek 4 solairu dekoz, beste batzuk 2, da apur bat... Eta hori baten sartu behar da dana edo? Bai, eta ingo doguz, lehenko aukingo dauz liburutegia leku saldatuko dugu. Hori, Ikusitebe gure gaur egongo liburutegia, barritxue da, baina, egin zanien, egizizan denporaz eta erabileraz konturatzen zaz, beste behar batzu dauzela liburutegireko. Gure liburutegiak gela bat da, orduan, ume txikiak, nerabeak, gazteak eta helduak dana dauzleku bardinen da, zarata aldetik eta ez da kompatiblea. Eta argilekotena da, ume txiki bateri, 2 urteko ume bateri, liburu batek ezin dutza zuzan izilik egoteko. Eta orduan horrek azkenien dinamika liburutegi izena ez da ona. Eta liburu zainak eta zirari bai plantea guzkuen aldatzeko. Liburutegi orduan bertara joango zen, ez? Eta ze besta zerbitzu batzuk? Eta gero ukingo ginu zen, bilera gela edo gela multifuntzionala, bilerak egiteko, esposizio txikiren bat, eta gero ukingo dugu auditorio modoko bat. Bai. Auditorio da, gero albuen aukingo ginen beste sala polivalente bat, bien artien junto egon alko zirela. Eta auditorio nire antzerkiak edo egiteko? Bai, antzerkiak, itzaldiak eta danetik izango zen. Kontzertoa bai, guk ikusten dugune da, Zaldibar moduko herri txiki baterako kulturretxea multifuntzionala izan behar dela. Nik ez dugu kontemplatzen, igual beste kulturretxe baten ikusten dugu zen hamakak. Guk ikusten dugu, jarri eta ipini aldiren aulki batzuk. Izan alko dalako egun baten jarrita ikusteko, beste batzutan tente, da orduan horregaitzi dinot, Zaldibarko kulturretxe multifuntzionala izan beharko dela. Polivalente, ez da? Bai, polivalente. Edozetarako, nahi badugu zozer sartzea aukerak aukitzeko. Momentu honetan liburutegi dagoen lekuen hori udalarena da? Bai. Eta horre ikusten duzu zozeri sartzea, edo zozeri ideiaren bat badukazu? Ideia proposatu diozku ez. Bai, kulturretxeen proiektue sozializau ginunien herri bilerak eta gero, herriko puntu desberdinetan egon ginen udal gobernuko kideak azaltzen. Eta pertsona bat, nagusien elkarteko kide batek ezagoztan. La biblioteka, bai, desanontzan, bai, desagoztan. Acuérdate de Palo Hogar del jubilado. Beitu da, hori da proposamen bat, bai, lekuona izango zen, ikusita Zaldibarko nagusien etxea leloko solairu baten dagoela. Orduan, igo gaio hartu behar dabe, bai edo bai. Eta egia esan, ez dauka zentsurik edo, gaur egon nik usten dut egon beharko zirela kaleko kotara. Eta, proposamen bat, eta nik egiz esan, ondo balora hona bena, egiz esan, olako bileretan nik planuek ikusite da hori, ez nabena kontuten aukin, baina horrek segiduen etorriak usen. Bakotzak kulturretxe bere perspektibatik, bere erabileratik edo bere egunerokotasunetik aztertu dau, eta bakotzak bere proposamenak, eta holan da. Ondo da. Oina ipatu duzuela bilera, zer moduz irri bilera?
Ondo, jendearen harrera? Bai, jendearen harrera positiba izan da. Zaldibarren nahi bat dau kulturretxe, nahi edo beharra dekogu kulturretxe bat egoteko. Da, orduan ja jenteak izate bat. Adostasun batera heldu eta egin. Handi hau, txiki hau, beste, goleike da, bakotxak bere beharra dekoz, baina bai eskatzozkoena, egin. Porque legegintzaldiz, herri programa guztietan, alderdi guztienetako handoi, da realidade bada, baina ez da gauzatzen, ez? Ez da gauzatzen. Eta jenteak jadeko hori eskematen da, zango egin esatozkoen. Egin, ez? Egin, bai. Bueno, martxan jartzen baldin bada, baina lehenengo aurrero pausuak proiektua onartu, nahi duzue? Irailien. Eta gero ja, ez dakit datorren urteko horrekuntui begira, edo dirua sartu, eta egin. Baina, lanak hasten baldin badira, jazta, gauzatuko da. Bai. Lusatzen dena? Bai, lusatzen dena, baina bai atzera pausurik ezin egotea hori planteatzen dugu. Bueno, importantea da. Hoi aipatu duzula, horra juteko igongailua importantea ditzake, ez? Igongailua ja martxan jarri zan, arazo batzuk egon ziren, arazo tekniko batzuk egon ziren, aurretik auzokide batzuk ziren oso konforme egon, hori tratatu genduen baita ere, horren kontrara saldu ziren, baina bete batzuk pasatu dira, eta galdetu nahi dutxut, zelan dagoen, edo jenteak erabiltzen dauen, edo auzokoek zelan dauzen, edo... Bai, horre hasieran fallo tekniko batzuk egon zin, nik esaten duen puesta en martxa kostauzan eitea, holako, ez dakit, obretan edo eraikinetan batzutan kostatzen da, eta zelako falloek egiten zen temporada baten astero geratute egoten zen, baina ja esan nahik, urte bete, beratzi hietan ja ez tabela fallorik emon, ondo doie, bai, erabilera badeko, jenteak erabiltzen da, jente nagusiak edo goikaldean bizidanak eskertzen da. Bueno, zuek zineten oso ados proiektuarekin, ez? Gu proiektuarekin egon barik adoz da, proiektua zelan egin zan, ez? Guk esaten ginen hori, azkenean parte hartze zaio bat egon behar zala, herritarrei informazioa helarazi behar jakiela, da apur bat hori ipintzen ginen erdigunien, ez? Jendearekin berbain behar zala, eta jendearen proposamenak eta alternatibak aztertu. Porque egia zan, egon ziren alzien beste aukera batzuk, igogailua beste leku batzutan, beste ere leku baten ipintzea, igual afekzio gutxiago ekingo bana. Guk hori da ipintzen ginen ezalantzan, beste largi da, irisgarritasuna ez ginen ez da bermatzen plazara. Eta hori izan, bai, eta gainera gaur egun kulturretzi hor planteatzen badugu, irisgarritasuna behar da. Baina gu planteatzen ginen, hori, hasierako prozesua, proiektuaren onarpeneko prozesuan, herritarrekin informazio eza edo falta. Beste batera eitzea, ez? Bai, hori da, guk hori da ipini ginen mai gaine. Bueno, hori martxan dago, esaten doztezu ja bederatzi hilabetetan ez dagoela arazorik emon, ze badakigu lehenengo egunetan edo asteetan, edo ez dakit geldirik egon zala, ez dakit zer gaitik, edo piezaren bat falta zan, edo dana lakue. Fusiliek erretzen ziren ez dakit sobrekarga batzukin, baina, gero ja topa bebezen behar zana eta jazta. Lehena, astun jata komentatzea, balantza egin duzu, urte honen balantza egin duzu, baina azken asteetan, edo aurreneko plenoan usteot, aldaketak egon dira, ez? Euskal Herria Bildura pertsona bat sartu da, eta EAJ-ra baita ere beste pertsona bat, berria, ez? San Pedroren ordez. Bai, hori da, Javi San Pedroren heriotzaren ondorioz, Marian Trejo PNV-ko urroko zerrendakidie sartu da, eta martxoko plenuen EH Bilduko Mikel Zabala dimisioa aurkeztu ban, eta maiatzin sartu zen EH Bildutik Nerea Urizar. Nerea Urizar. Biz negotzi barri dekoguz. Eta zer moduz? Ondo, bai, ritmo hartzen. Ritmo hartzen, ez da erraza. Eta egia esan lehoko aldiz bebai, Zaldibarren gauz, beratzi zinegotzi emakume eta bi gizon. Bai, Bai. Bederatzi emakume eta bi gizon. Beratzi emakume eta bi gizon. Bai, datu esanguratsu bada, Zaldibarren inoiz ez da hainbeste emakume udal korporazioan. Bai, benetan, importantea da. Beste proiektu bat, lehen uste dute ipatu duzula baita ere eskolako patioaren inguruan, hori be aspaldikoa da. Bai, hori be aspaldikoa da, hori be 2018-2019 dator, hor gu EH Bildu udalien egon zanien egin prozesu parte hartzaile bat, eskola, guraso, eskola komunitatearekin, eta hor ondorio batzuk urten ziren, eta gure planteamentua zen aldatziena. Gero udale gobernan aldaketa egon zen, eta hor geratu zen. Egia ez hor geratu zen, 1000 sinadura baino gehiago aurkeztu zen udalien, eta hor mai gainen geratu zen. Egia esan, ja,
hauteskundea baino pare bat hilelena, baina beste EAJ da PSOEko gobernua, baina movimentuak egiten hasi ziren. Baina, eta gu, gobernura heldu ginenean, euen proiektu bat, gaur egungo patio barnean euen aldaketa batzuk. Baina guk ikusten ginen ezan, proiektu hori ezala eskola komunitatearekin konsultatu. Proiektu hori alkateak eta arkitekto batek euren bulegoetan sortutako proiektu bat dela. Eta guretzako garrantzitsua da olako proiektu bat herritarrekin erabiliko da bien pertsonekin eitea, ez? Eta porque aurrek ikusten dabe egunerokotasunean ze behar, ze gauza dauzen ondo, zeintxu sartu edo zeintxu hobetu ahalko zien da. Guk horregaitik proiektu hori alde batera itzi ginen, eskola komunitatearekin batera ziginen parte hartze informazio saio desberdinak, eta gaur da egune proiektu hori idazten da bizena. Bai, esan gehen, proiektua oso ambiziosu edala. Bai, oso ambiziosu edala. Zergatik egin jozu, oso ambiziosu edala? Asko aldatzen da, proiektu da handiketa egiten dugu alde batetik, eta gero, gaur egungo patio eta umien beharretara egokitzen dana, eta ekonomikoki oso ambiziosu edalako. Baina hori argi ikusten dugu lehoko momentutik fase desberdinetan nengo dugun proiektu bat izango dela. Bi proiektu potente deko zuez, ez? Aurre ikusitxe, ez? Bai, horre diez gure gaur egun mai gainen deko guzenak eta... Potentenak horri diez? Eskolako patioa eta baita ere kulturetxie. Gero bai, beste proiektu bateko Ermuda Ibarko udalarekin batera burutzekue Larreaga Iburrerrekako poligonoko sarrerari, azerari buruz, baina hori komplejutxo hau da. Zergaitik? Inbertzio handia dalako eta aparte Ermu Eibar eta hiru udalen arteko koordinazio bat dalako eta aldundiak zati bat ipini dau, beste udaletxik diru kopuru bat ipini behar dau, baina egia dabe proiektu hori gauzatuko dela. Gaur ikusten dugune da, Zaldibar da, baina gure herrigunetik urruntzu hau dauena. Eta dau Ermu eta Eibar arteko tartean. Eta realidadie da, hortik dabiz, jente asko ibiltzen da hortik, baina uneko 80 piku handiena Ermu eta Eibarko biztanleri ez die Zaldibartarrak. Baina eremuz guri edez eta guri tokatzako itea, hori den hartzen dut. Baina balako proiektuek gehiago kostatzeakuz, baina mai gainen dekogu bai. Eta zenbat diru da? Diru asko da? Milioi bat erdi da. Milioi terdi? Bai, dekoguz legegintzaldi zen, baina egia zan diputazioak ja milioi bat emozku, Eta orduan beste 500.000 eurue Ermuda Eibar eta Zaldibarre portzentai batzuk dekoguz adostute da horren arabera hor finantziauko dugu. Baina erortzen dut, ez da asko erabiltzen, Zaldibartarrek ez dabe asko erabiltzen, baina Zaldibar denez, Ez da, guretzat igual inbertzio ekonomikoa ez da inbertzio teknikoa. Udaletxe mailan guk Zaldibarko udalak hartu behar dau lidertza, koordinazio edo orduan proiektu horrekin bazabiz beste proiektu batzuk danera ezin dugu. Eta hori da dekogune, kostatzen jakuna arrankatzi. Baina, Zaldibar da eta gure esku dugu. Lehen aztun jata aipatzea, eskolako patioan osko nahiko zeunke... Oin proiektu idazten da bizen enpresakoek eta esan dozku ustaierako proiektu idatzi txaukingo da biela, orduan guk 2024ko aurrekontuetan ja badeko gu partida bat sartute horretarako, orduan 2024an ja obrak hasita espero dugu zaukitzea. Baina obrak hasi aldiez eskola dagoen bitxartien edo... Bai, dalako handitzea, ez da barnean hori da. Honek bai izteozku danez handitzea kanpo eremuan dagoen obra bat izango zen gaur egun. Eta aurten hasiko ziren lanak? Nik esperantza badeko, eta ja aurten mentzat lizitazioa eta enpresaia lortuta aukitzea. Behintzete aurrera doi, ze aurrekontu dauka? Guk aurrekontuetan 950.000 euro deko orduan lehoko fasea horrekin egitea espero dugu. Milioi terdia ze konparatute, ez da... Bai, txikitza hobe da. Da horra erreztza hobe, bai. Bueno, beste lehen liburutegia aipatu duzu eta oso ekimen politxe izan zen, plazaratu zenean, publikatu zenean, kabina bat, telefonosko kabina bat, liburuz beteta egon zenien, zabaldu zenien. Ez dakit noz izan zen, otsailean, martxoan, ez dakit noz izan zen. Apirilean izan zen, liburuaren hasiarteko egunea zabaldu ginele, apirilean. Eta oso ekimen politxe da. Ze harrera aukin jau jentien artean? Bai, egiz ezan hor, telefonikak erabakiban dekozen kabina sartu dana kentzea eta telefonikako proposatu dozkuen. Bai? Dekozue kabina bat alde zarrien ondo dauela eta guretzat zue berreralpen bat emon. Eta, egiz ezan, haure proposamen bat egozkuen eta guri ideia hona iruditu bakun.
eta, ipini ginen, apur bat, Zaldibarko beste auzo edo liburutegitxi beste auzo batera. Egia ziren, bilurraz zabaldu ginen, Zaldibarren ekintza bandaliko nahikotxoeko guzelako, da ikusten ginen oso erreza izenalko zala liburutegia. Baina egia zan apiriletik, 3 hile goiez martxan, eta oso ondo funtzionatzen dugu. Guk udalak hilean behin liburek aldatzen dugu, berritzen juten gaz, eta oso ondo dago, eta nik ez dut ikusi ez akto bandaliko hori, eta oso ondo dago, eta jenteak karrera deko da gustatzeako. Eta jentea arduretzu juten da, hartzen dau, izten dau, eta... Hori da. Bai, ni benetan hasieran bilur bat geunken, baina egiz esan aldugu ondo funtzionatzen dela, da jentia igustabako labe... Bilur ezin dukan? Bai, egiz esan eraso bandaliko, eskola da eremu desberdinetan nahiko txoiko guz, eta bolako... Baina azken hilabetetan, azken asteetan edo... Azken urteetan esan gutxi. Urteetan? Eta nolakoak, pintadak edo... Pintadak, kristalen kontrako kristalak apurtu, eskoletakuek, materiala edo mobiliarioa nolako... Eta horren kontra, zer egin alda? Hasi ginen sentsibilizazio kanpaina batzuk, hor batzuk, ez dakiz egiten nintzen zen, astero geunkezela batzuk, orduan atara ginen bando bat, apur bat astero esaten ze eskola ere muan zan gehien bat, ze gauza apurtute agertzen ziren, eta hori sensibilizazio kanpaina bat egin ginen, da, nik uste moment funtzionau gala. Bai. Oin be, porraldia datorrela be, egiz esan, gabiz ikusten be, apur bat injertu dela. Baina, esperantzako, huertzaintzakin belkar lanien, esatotxe guze puntutan, vigilantzia gehiago areagotu behar da. Baina badakizu nundi datorren edo? Nundik ez, baina, nun pasatzen dan bai, eta, Badaukezula kokatuta daukezuela, non izaten dan, edo... Eskola eremuetan da, eskola eremuetan. Edo segunetan, edo ze momentutan, edo... Eskola eremuan eta azteburak izaten diaz gaizena. Hor, ertzantzak azerkana nien egon berzarie, udaltzainkoak eta... Udaltzaingorik ez teko gunez, bertzaina dago, herriaren segurtasunaz arduratzen dela. Niko zeunke, udaltzaingoak eukitzea? Galdera hona da, printzipioz ez dago dekogun aurrekontuarekin edo... Ez toz uste behar dauenak, Zaldibarrek? Zalantza asko dekoaz behar. Gauza batzutarako beharko gino, baina nik uste beste batzutarako ez dela ekonomikokin ero ez izabideragarria. Momentuz bintzete galdera moduen lusatu dut, espatu duzulako, baina, sin maz, igual hauke erantzun da zan, baietz horretan gabiz. Ez da gure mai gainen gai hori. Bueno, beste proiektu bat, aspaldiz naz pasau Zaldibarretik, lehen komentatu dutzut, pasarela, Nazional 634 errepidetin gainetik dijoan pasarela zelan dijoan lanak, esan duztezu ja bukatzear dagoela edo... Bai, obra horrek atzerapenaz doiez, obra horretan... Bai, aspaldiko da baita. Obra horretan da tren estazioaren eraberritzea, eta gero pasarela bat sortzea, eta gero bebai tren estazioan alboan dagoen parkin bat sortzea bebai. Horrek hiru gauzak izango ginu zen, eta, baina obra gehiena amaitute dau, edo amaitzen dabiz, eta orduan guztien dugu udan amaituko dabiela obra guztia. Bai, dena? Bai pasarela eta bai estazioen inguruan... Bai, estazioa eraberritute dau, parkine asfaltatzen lanak justo barikoen jaietan gure benein, ez hau txegu mesedez atzeratzeko, bai, aztelenean burutuko dabe, orduan, eta pasarelan azkenengo erretokea faltaiak ez be bai, orduan ikusten dut, uda maitzean danerako egongo dala hain. Onde ikusten duzu, pasarela hori, beharrezkue edo zelan ikusten duzu? Nik hor pasarelan bi kontu aipatuko narezen. Bat, gure pasarelak hiru igogailu deko, orduan 3 tramo bat da trenbidearen pasagunea, hori ETS-ren kompetentzia da, eta ETS-ek beharrezkoa ikusten dau, ETS-en politika dalako inorrez pasatzea ibiltzen trenaren gainetik, trenaren ibilbidetik, hori normala da, orduan hori da. Baina gero aurreko udal gobernuak erabakiban trena pasatu eta Nazional 634 be zeharkatzea. Eta guk hor ikusten dugu, nire ustez hori guretzako ez da beharrezkoa. Bizalki proiektu horrek impacto handia deuko, pasatzen daudan, igual da pasarela bat, ez dakit 15 metroko pasarela bat da, impacto handizie deko, eta gure realidadea da, ikusten dugune da, gero datuak ikusi beharko dugu, erabilpen txiki aukingo da bena. Tren estazioa doiena, ez da ingo dau, gainera bekaildean zebrabide bat egongo da, zebrabidetik pasauko da, ez da ingo gora igo gaiuan pasatu eta bajatu. Orduan guk horrei erabilpena eta horrek impacto oso handia deko eta horregaitik hori ez dugu ikusten.
Eta egiz esan, Bizkaiko Foru Aldundia be, Nazional 634 moteltzeko proiektua be, mai gainien deko, eta proiektu horrekin be bai, abiadura kalmatuko zen, eta horrek lagunduko eskun pertsonak errepidaren gainetik segurtasun handiagoa zibiltzea. Orduan guk hori da ipini dugune, hasieratik zalantza moduen, eta egitxe da proiektu honen kontra bozkatu ginen horreko legegintzaldian, baina nik trenbidea pasatzeko pasarela ondo ikusten dut. Hori beharrezkoa da, eta ETS-en bere politikagaitik egin behar dau. Guk beste aldea ikusten dugu, zalantza. Ez da bila, jentiek ez da bila erabiliko, ez? Igual zei barrera, nire ustez, ez da belako erabiliko, azkenean trenera goi ezenien, euneko portzentai handi baten, lanera edo egunerokotasuneko mugimendua diezelako. Eta tren estazioa, baina inguru guztia be urbanizauko dabe, orduan irisgarritasuna be irabaziko dugu. Ze proiektu edeko Aldundiak Zaldibarrerako Nazional 634ko abiadura kalmatzeko ba? Hordekoz, ikusten da Durangaldo zuen egin da bezena. Horretan egin da bien moduen edo antzeko edo? Bai, rotonda gehiago sartu, abiadura moteldu, eta gero be, San Andres hau zuen, dala ja Zaldibarko goikaldien dauen hau zuen, bidea mobidu ingo ben, eta hor San Andreseko auzotarrek be, eremu gehiago lortuko ben, eurina zialdirako berdegune bastante gehiago sortuko ziren. Eta da ipinitxe rotonda bat, baina rotonda bat, gero zebrabide gehiago sortuko diez, eta orduan hori da... Rotonda bat bai berko zen, ez? Bai. Eta baina hori proiektu moduan dago, edo gauzatu egin behar den gauza bat da, edo... Proiektu egia idatzite deki, oin dauza Aldundian zain, finantziazio aurrekont... 2008ko aurrekontuen ez asko ez dauela, orduan 2025koan sartzen saiatuko gara. Egia zan, Durangaldo zuen egin dau, berriz erarte, eta berriz Zaldibar tramue egin bari dau. Egin bari dau. Agian horrek lortuko ban, bai, igual jentiek jurretan moduen igual semaforo jarrita, edo dana dalakue hor betik pasatu, gainetik pasatu baino, ez? Bai, hori da. Hori da guretzako garrantzitsuena, eta pertsona bagauz errepidearen gainean, trafiko abiadura motel duiten. Trabak ipintzen badozuz, pertsonak ez gara trabak, baina ipintzen badozuz, abiadura motel duiten dozu. Hore istripu batzuk egon dira, batzuk ez, dedo desente, esate baterako, baina oin zelan dago? Ez, egia esan, bai, usamen notzun San Andresen, bai, egon ziren igual 2-3 hilabetetan 4-5 istripu, baina egitxe esan, azkenengo aldian ez da suertau istripuri. Momentuz ez, bueno, hobeto, horrela izan dadila. Bueno, horbe igongo gehiago edauz, abertzelan jartzen diezan martxan, bai, ez? Hore eskumena da diputazioarena edo? ETS-ena da. Bai, eta pasarela? Bai. Pasarela baita ere? Osa, Nazional 634... Hori diputazioana da, bai. Eta bestea ETS-ena, ez? Euskal Trenbide Sareena, ez? Baita ere. Bueno, beste galdera bat komentatu nahi nutrun neritz. Oin dela, no izan zen, oin dela azte batzutan, ospitaleko kapillako freskoak ikusten, horre argazki batzuk ikusi gendu zen, eta hor mantentzeko lanak edo eskatu izan dozuez bai diputazioari, ez da? Ez dakit diputazioak zozer erantzun da, ben edo zertan zabizien? Bai, hor dekoguz... Oso politxe diet, bai, oso dekoguz aranoaren freskoak edo margolana dekoguz, azken nime aranoa be, bizkaitar bada, bere izen ondize deko, eta bai bazen fresko batzuk, eta hor dekoguz gure ondarea da, eta ez gabizena zaintzen. Orduan hor guk, udal gobernura heldu ginenean, ezagin zozein behar dugu, baina oso argi deko Zaldibarko udalak ezin da bela. Orduan guk hasi ginen hor da, kapilla eraikina Eusko Jaurlaritzana da. Orduan, baina, guk igual Bizkaiko Foru Aldundiakin bizkaitarra izen dabe, eskatu txagun apur bat laguntzie, etortzeko ikustera margolanak zegoeratan dauzen, esan, txartzen du, ez da bizo, ez botzazu mantenimenturik egiten, txartzen dabiz, eta guk apur bat reparazioa. Orduan, eskatu txagun Bizkaiko Foru Aldundiari txosten bat egiteko zegoeratan dauzen, eta ze paso jarraitu beharko genduzen, eta gure bigarren pasoa izango zen Eusko Jaurlaritzari eraikinaren titularrari eskatzea. Eta orduan gabiz, erakundeen arteko lan bat izan behar da. Argi dau, Bizkaiko Foru Aldundia dinoz ez, eraikinaren jabearen ardura da. Baina, hori besta, azkenean danon artean egin behar dugu elkarlanien, eta hor zer da barazoa dirua. Azkenean horri inbertzio... Potentea da baita ere? Bai,
Bai. Bai, hor potentia, ez dako, ni datu ekonomikoak ez dakoaz, baina inbertsio potente bat izango da. Baina, bueno, nik usten dugu gure ondarea dela, eta gure ondarea babestu behar dugu. Eta eraikin bat itxiten daukiten badugu, galtzen doi zurten poderio. Egi esan, kapilan filtrazioak eta egon diez, baina egiz esan osakidetzak eraberritu daute jatu zu eta horre filtrazio guztiak eta ja amaitu diez. Baina egiz esan filtrazio horren ondorioz margolanak bastante ondatu dizela. Eta nahi izango zeunke hori udaletzaren nahi izatea edo... Bueno, udaletzaren nahi izatea bai, baina bueno, oso argi dekot margolanen eraberritze udalak ezin da bela bereka gainar. Baina egin eta gero nahi izango zeunke hori zabaltzea, herriari zabaltzea edo... Nik uste hori proiektu on bat izango zala edo elkarlanean, edo hiru hau elakunden arteko gestio bat, edo bueno, ikusiko gendun zelan inalko zan. Baina... Lehengo norbaitek, ez? Bai, ordaindu behar da hori eraberritzeko, mantentzeko, ez? Hori da. Eta mantentzen lanak hori, jenten, izan behar direzela oso... Bai, margolana diez, barriro margotu beharko zan, ez da obra bat egitea da margolanak. Diputazio oso ezagutzun prentzan agertuta gero, edo... Ez, diputazioak justo bilera horretan egon ginen, eta ingabiz euren zain, informe bat egiteko, gu Eusko Jaurlaritzara juteko datu batzuk. Ez, ze pausu jarraitu behar dugun, babes maila handitu behar dutzagun, apur bat informe horrekin, ze pausu jarraitu behar dugu zen, eta Eusko Jaurlaritza behar implikatzen da, Bizkaiko Foru Aldundia bebain, erakunde danok egon beharko gara danon artean. Bueno, gauza asko dekozuz, ez? Mai gainean, ez? Bai. Momentuz, niko printzipalena uste dela jaisek, ez? Ondo joatea, gero ez dakite porrak hartuko zuzen ala ez? Bai, egun batzuk egian, ez? Bai, ondino geratzea eta porrak hartzeko, baina bai, apustu no porrak hartuko duaz, beharrezko delako nik uste da porrak geratu, da gero indiar gehiago azazteko. Eta gero ja kurtza ezten denerako, ja dana martzan, proiektuak eta dana delakoa, ez? Bueno, errepasatu dugu, gauza asko errepasatu dugu, ez dakite baten bate utzi dudana, baina uste dute ezetz. Eta eskertzen dotzut, Neritz, ondo joan daizela jaisek, disfrutatu, alba dozu behintzat, ez? Momentu batzutan ari izango dozu, ez? Saiatuko gara disfrutatzen, bai. Bai, ez da? Bueno, eskerrik asko Neritzen men egotagaitik, errepaso honen gaitik, eta ondo pasau jaisetan. Eskerrik asko zui gonbidapenagatik. Eskerrik asko Neritz, ebarte. Bueno, hemen bukatzen dugu, beste bat arte izango da, eskerrik asko guztioi.